Irudi digitalak lantzeko programekin jarduteak ustekabe handi gozoak eskaintzen ditu hain dira hundiak programa horien altasunak, izan ere, buruan irudika dezakezun kolorerik xelebrena ere lor daiteke. Eta lortutako kolore hori, bai irudiosoari bai irudiaren alderdi bati bakarrik aplikadakioke. Horretarako, aski da programak menu barran eskaintzen dituen aginteak erabiltzea. Ikus ditzagun aginte horiek nolakoak diren eta nola erabili behar diren. irudi baten distiraren parametroak aldatuz gero, haren erdiko tonuen eta tonu argien artean dauden puntu guztien distira haundituko edo txikituko dugu. Irudi baten kontrastearen parametroak aldatuz gero, haren erdiko tonuen eta tonu ilunen artean dauden puntu guztien distira haundituko edo txikituko dugu. tonu izeneko tresna irudi baten koloreak aldatzeko erabiliko dugu. Saturazio deituriko tresna irudi baten koloreen intentsitatea handitzeko edo txikitzeko erabiliko dugu. Argitasuna tresnaren bitartez, irudiaren kolorei zuria edo beltza gehitu ahal izango diegu. irudi baten tonuen aldaketak adierazten dituen grafikoari deritzo histograma. Grafiko horretan irudiaren koloren tonu guztiak agertzen dira eunekotan, itzalen tonuetatik, argien tonuetaraino. Grafikoaren ardatz horizontala, beltzetik zurira doana, berreun da berrogeta amasei pausotan banatua dago, eta ardatz bertikalean irudiaren pixel kopurua agertzen da. Histograma batek argazkia egiteko erabili den oinarrizko esposizioa esaten du. Beltza ezkerrean dago, zuria eskuinean. Histograma bi muturren artean agertzen bada, argazkiak tonu guztiak jasotzen dituela esan nahi du. Argazkia esposizio zuzenez egin dela alegia. Histograma eskerraldean agertzen bada, beltzaren aldean argazkia esposizio denbora laburregiz egin dela esan nahi du horregatik atera da ilun. Histograma eskuin aldean agertzen bada, zuriaren aldean, argazkia esposizio denbora luzeegiz egin dela esan nahi du. Horregatik atera da, erreta tarte batzuetan. Irudi batek, zuriaren eta beltzaren artean dagoen balio gama osoa jaso behar du. Halere, badira salbuespenak, paisaia elurtuak, edota barruti ilunak erakusten dituzten argazkiak esaterako. Kolorearen oreka edo koloren balantzea izeneko tresnarekin irudiaren kolore bakoitzaren kantitatea zehaztu ahal izango dugu. Baina ez dugu ahaztu behar, irudi baten kolorek elkarri eragiten diotela. Horregatik, zuzenketak nagusiki kolore menderatzaileari ezarri behar zaizkio, baina baita beste kolorei ere. Ikus dezagun. Horrela bada, gorri egi atera diren irudietan, gorria jaitsi egin behar dugu apur bat. Jarraian, berdeak eta urdinak igo egin behar ditugu, gorria jaitsi dugun kantitatearen erdia gutxi gora bera. Berde egi atera diren irudietan, berdea jaitsi behar dugu apur bat. Jarraian, gorriak eta urdinak igo egin behar ditugu, berdea jaitsi dugun kantitatearen erdia gutxi gora bera. Urdin egi atera diren irudietan, urdina jaitsi behar dugu apur bat. Jarraian, berdeak eta gorriak igo egin behar ditugu, urdina jaitsi dugun kantitatearen erdia gutxi gora bera. Irudiak lantzeko programek geruzak sortzeko aukera ematen dute. Hori dela eta guk ikusten dugun azken irudia geruza guztien batuketaren emaitza da. Geruza egitura behetik gora antolatzen da, Eta nahi izan ezkero, geruza bakoitzaren kokapena aldatu egin daiteke. Teknika hori ezin bestekoa da irudiak nahasteko eta nahastutako irudien elementuen arteko loturak egiteko. Margolariek bezala, guk ere irudiak kokatzeko erabiliko dugun azalerari, mihisea deituko diogu. Mihisearen tamaina funtzioaren bitartez, mihisearen tamaina alda dezakegu funtzio hori oso baliagarria izaten da, tamaina ahundiko konposaketak egiteko. Irudiak lantzeko programetan badira beste funtzio batzuk. Besteak beste, kolorea ordezkatu, posterizatu,